hartu lekuan eta ondo pasa. Baina, adiego, hasi baino lehen beroketa batzuk egingo ditugu. Hartu arnasa, gorputza prest eta aurrera, hasiko gara beroketa. Hasteko eskuak gora. Mugiketan jarriko gara. Eta ipurdia mugituko dugu. Txaloak emango ditugu. Bigolina joko dugu. Eta poliki altxatuko gara. Eskuak irekitzen. Orain, Peter Angela mugimenduak egingo ditugu. Beitu nola egiten duten. 1, 2, 3. Argazkiak nork aterako ditu? Oso ondo! Jarraituko dugu, poseo lomei mugimenduak egiten, eskuak prest. Hankako gertu eta hasi zaitezte. Poseo, bonobila, itxi eta korrika txalo pausoa egiteko. Hasi korrika egiten. Alde batera eta txalo. Beste aldera eta txalo. Oso ondo! orain, hegazkin boirena egingo dugu. Begiratu nola egiten duten gure dantzaria. 1, 2 eta 3. Venga, errepikatu! Hanka mugi egingo dugu. Hanka mugitzeko pausoa da. Atzera hanka. Venga, altzatu ondo. Gogo! Eta orain, aurrera hanka. Konstanta ez da, animo! Gurapertxuk ere nahi du dantzaretan parte hartu. Horregatik, apertxukai mugimendua dugu. Mugitu zazioa lepoti eta mugitu gorputza. Hei, esaten! Hala nahi dugu! Lasaitzeko momentua elegatu da. Robotan mugimenduak egingo ditugu lasai musika erritmoarekin. Zera? Ondo pasatzen ari zarete? Berriro Peter Angelarena dugu. 1, 2, 3. Eta bukatzeko soloak bihurtuko gara. Hori luze eta gogorra emango dugu solo mugimendu egiten. Beitu bokarren mailakak egiten dutena. Animo! Bueno, orain, ea zelan mugitzen zareten musika martxoso batekin. Ez da batere erreza, sasoiak zaudete? Bai, prest jarri eta musika maestro!
me.